EH Bildu taldeko legebiltzarkideak lehendakariari egina alarde zaleak taldeak egindako gonbidapenari buruz. Etxeberrieta andrea, zurea da hitza. Eskerrik asko. Egunon, gutun hau jaso genuen legebiltzarreko talde guztiok, bertan Irungo alarde publikoa antolatzen duen alarde zaleak elkarteak gonbidapen argia egiten zigun. Aurten, Irungo jaietan alarde parekidea babestea, horretarako Irungo udaletxeko balkoirako gonbidapena egiten ziguten. Galdera argia da, bertara hurbiltzeko asmori daukazu, Urkullu jauna? Eskerrik asko, Etxeberrieta andrea, lehendakari jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko, legebiltzarburu andrea, Etxeberrieta andrea, Eusko Jaurlaritzak eta nik neuk alarde parekidea begionez ikusten dugu, hortik hasi nahi dut, zalantzarik gabe. Hala berretsi nahi dut gaurkoan ere, eta esan behar dut, urtero bezala nik ordezkatu egiten dudan edo ordezkatzen dudan gobernuak izango duela ordezkaritza bertan. Emakunde lehendakaritzako institutua da, beraz nire goi mailako ordezkaria arlo honetan. Orain arte, berak ordezkatu izan gaitu Eusko Jaurlaritza osoa alarde parekidearen harreran. Aurten ere, emakundearen zuzendaria han izango da. Eta urtero bezala, ordezkaritza honen bidez, alarde parekidea normaltasunean garatu ahal izana publikoki adierazten dugu. Berriro diot, Eusko Jaurlaritzak eta lehendakariak alarde parekidea begionez ikusten dugu, ni bertan izan, ala ez izan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, lehendakari jauna, Etxeberrieta andrea, zurea da hitza. Begionez ikusteko, bertan zuzenean ikustera gonbidatzen zaitut. Zuzenean ikusteko zer den bertan gertatzen dena. Landaida andereak eta aurretik emakunde parte hartu duten hainbat eta hainbat kide bertan egoten daudela badakigu, Arartekoa ere bertan izan da, eta berak ere hala esan zuen, lehendakaria bertan egotea aurrera urrats ona izango litzatekela. Eta guk berriz ere galdetzen dugu, non egongo zaren Urkullu jauna, urtero jai parekideen alde festa egiten, eta aldi berean borrokan ari diren horiekin edo besteekin, 2017 urtean gaude, berdintasun legea indarrean, emakunde martxan, berdin sarea indartzen, beldurbarik programa eskolaz eskola, berdintasun unitateak udalerri gehienetan, eta gehienetan diot, Irun eta Hondarribian ez daudelako. Irun eta Hondarribian daukaguna da alarde bat, bi alarde. 2017 urtean, herriko jaietan emakume gizonen parean parte hartu nahi izategatik erasotuak eta eukatuak. Irun eta Hondarribian 2017an. Irun eta Hondarribian ditugu PNV-ko eta PSeko alkateak jai baztertzaile bati harrera instituzionala egiten diotena, eta 2017an Irun eta Hondarribian ditugu PNV eta PSeko alkateak jai parekide bati harrerarik egiten ez diotenak. Horregatik berriro ere diot, oso garrantzitsua da zu bertan egotea. Zuk ere emakumeak gizonen parean herriko jaietan aritu izanagatik 20 urtez baztertuak izan diren horien ondoan egotea. Baztertzen jarraitzen direlako, instituzionalki baztertzen jarraitzen direlako, udalek baztertzen dituztelako. 20 urte berandu bada ere behingoz lehendakaria bertan egotea oso albiste ona izango litzateke. Fizikoki balkoi horretan egotea, harrera egitean, norekin zauden argi uzten duzulako eta jendeak hori eskatzen duelako. Arartekoak eta emakunde hor daudela badakigu eta pozten gara eta eskertzen da. Haiek egindako lana eta eskariei ezin zaie muzin egin eta eskertzen da bertan egotea. Begiratu Donostian, Doain, Antzuola, Zumarraga, dantzan, herriko jaietan, herriko prozesioetan parte hartzen ari dira bertak emakumeak eta gizonak berdintasunean, parekidetasunean, instituzioak eta elkarteak eta herritarrak elkarrekin bildu direlako. Urkullu jauna aurpegi eman behar dugu guztiok. Argi adierazi non gauden, norekin gauden eta zer legitimatzen dugun. 20 urte baina gehiago pasatu direlako. Bazterketa instituzional hau, ustez, bizikidetzaren izenean egin izan da. Bizikidetza da, txibilitua emakumek eta gizonek elkarrekin jotzagatik harrera ofizialik ez jasotzea, zeren ez dute jasotzen oraindik ere. Bizikidetza da, txilibitua emakumek ezin jo izana inposatzen duten horiei harrera ofiziala egitea, egiten jarraitzen delako oraindik ere. Non dago hor zoru etikoa? Urkullu jauna, denbora duzu oraindik, benetan, astebete gonbidapenari heldu eta Irunera etortzeko.
jartzeko. Zure parte hartzea letxo bat izango delako, Euskal Autonomia Erkidegoa berdintasunaren lurraldeen 2. postura pasatzeko ezinbesteko delako arazoni heldu eta behingoz amaiera ematea, eta batu zaitez parekidetasunaren festara. Zure zain izango gaituzu Irungo udaletxeko balkoian, bizipen ederra konpartitzeko, berdintasunaren aldeko borrokan aletxoa jartzeko eta egon behar duzun tokian zaudela sentitzeko. Eskerrik asko, Etxebarrieta anderea. Lehendakari jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko Legebiltzarburu anderea, Etxebarrieta anderea. Non egongo naizen ikusiko duzu. Eta egongo naiz egon behar naizen tokian. Norekin nagoen entzun duzu. Berdintasunean aurrera egitea gure gobernu programan dago, gure konpromisoa da. Eta legealdian zehar ekimen asko eta asko garatzen ditugu berdintasuna bermatzeko. Argi daukagu alardearen kasuan konponbide bat topatu behar dugula, baina konponbidea elkarrizketa eraikitzaile eta zintzoaren eskutik etorriko da eta han bertan izan behar da. Elkarrizketarik gabe zaila izango da konponbide iraunkor bat lortzea. Eusko Jaurlaritzak gure eskumenen barruan elkarrizketa eta elkar ulertzea bultzatzen ari gara. Urteetako lana izango da, baina ez dugu etxiko. Helburua berdintasuna da eta horrek benetan merezi du saiatzea. Baina gaur, alderdi positibo azpimarratu nahi dut, eta zuk esandakotik edo esandakoaren hildotik egin nahi dut. Herri askotan, herritarren laguntzarekin, tradizioak egokitzeko urratsak egiten ari dira, hainbat arlotan ere. Izan ere, gure gizartean, pertsona askok dagoeneko ulertu dugu tradizioak egokitzeak, tradizio horiek indartzea dakarrela epe luzera. Hildo pedagogiko horretan jarraitu behar dugu lanean, eta guk jarraituko dugu. Konponbide iraunkor bat ez da etorriko inposaketatik, bai ordea inplikaturiko alde desberdinen adostasunetik. Alde desberdinen horien elkarrizketa berriz diot, zintzotik eta errespetutik, eta elkarri entzutetik. Herri hau, Eusko Jaurlaritza hau, eta neu, konprometituta gaude emakume eta gizonen berdintasunarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, lehendakari jauna. Gai zerrendako 8. puntua interpelazioa Jose Ramon Becerra Carollo, Elkarrekin Podemos taldeko legebiltzarkideak ingurumen lurralde plangintza eta etxebizitzako sailburuari egina, Euskadiko airearen kalitate sarea diseinatzeko irizpideen eta informazio administrazio eskudunei helarazteko protokoloen gainean. Becerra jauna, zurea da hitza. Mila esker, Tejeria Andrea. Señor Arriola, el pasado martes, creo que fue, usted presentó el estudio Actitudes de la ciudadanía hacia el medio ambiente, realizado por el Gabinete de Prospecciones Sociológicas, en el cual se analizaba la percepción ciudadana acerca de diferentes cuestiones relacionadas con el medio ambiente. Entre los resultados de ese estudio figuraba que la primera preocupación de la gente respecto del medio ambiente es sobre la contaminación de los coches y otros vehículos de transporte.